Kritikak ezabatu dezala ene poesia guztian nahi badu, baina gaur gogoan dudan poema hau ezin izango du inork ezabatu. Hitz horiekin laburbildu zuen Pablo Neruda poeta txiletarrak abian jarri zuen ekimen humanitarioa handienetako bat. Izan ere, Winnipeg itsasontziaren bidaia antolatu zuen Espainiako Gerra Zibila amaitu eta frankismotik iesi zihoazen 2200 errefuxiatu Espainiar baino gehiago toki segurura eramateko. Itxasontzia Frantziatik abiatu zen eta Balparaisora heldu zen 1929ko irailaren 3an. Txilek eskuzabal hartu zituen leku aldatutako haiek eta han beste bizitza bati ekin ahal izan zioten. Cecilia Zabaleta ilustratzailea da Gernika-Lumoko Bakearen Museoan ikusgai dagoen joaneko txartela erakusketaren egilea eta Winnipeg itxasontzitik lehorreratu ziren errefusiatuetako baten biloba, Antonio Zabaleta Bermeotarraren biloba hain zuzen ere. Erakusketa honek, hizkuntza bisual eta artistikoaren bidez, oroimen migratzaile lurgabetu eta iraunkor baten ibilguetan barrena nabigatzera eramango gaitu. Gainera, darabilen hizkuntza horrek ezinbestean sustatzen du honako kontzeptu hauekiko lotura. Migrazioa, deserrotzea, bilaketa, elkartasuna, erresilientzia, bizitzaren balioa eta bakerako grina ukaezina, bai iraganean eta bai orain.